Kursalen, badakizue, egunero daukagula, 11 zuak bukatu ondoren, gazteentzako DJak eta bar. Eta beraiek gurekin lan egiten ari dira, iaz ja. Orduan berak esplikatuko dizu zertan datza eta, bueno, nahi duena, bale? Kaixo, eguna. Bueno, bai, Mariajek esan duen bezala, iaz hasi ginen ekimen honekin, eta, bueno, helburua pixka bat da, gazteak dira momentu honetan euskara gehien dakitenak, gazte gehienak dakite edo ulertzen dute euskara, eta denok dakizuen bezala batez ere arazoa erabileran dago. Orduan oso zaila izaten da, gazteen eremu naturalak aurkitzean, erabileran aurrera egiteko, sustapen egiteko, eta, bueno, pentsatu genuen festak gune egoki bat izan zitezkeela. Eta orduan iaz hasi ginen Donostia festakekin lanean, eta kursal gunean, kursaleko terrazetan egiten diran bili gauetan, erabaki genuen lehiaketa bat sartzea eta pixkat gazteen arteko erabilera hori sustatzeko. Lehiaketekin batera oparia banatzen ditugu, sare sozialak sustatzen ditugu, bertan ere badaude pantaila batzuk gazteek bidaltzen dituzten mezuak eta jasotzeko. Eta, pixkat lehiaketa da, banatzen juten dira tarapa batean dinamizatzaile batzuk, aritzen dira dinamizatzaile gazteak, gaztetxoen artean euskal kanten esaldi zatiak banatzen, eta beraiek bere esaldia osatu behar dute eta bere bikotea bilatu behar dute. Bikotea bilatzen dutenean, opari bat daukate, eta gero lehiaketa nagusi batean parte hartzen dute. Hori da pixka bat, iaz oso ondo atera esan, gazte askok parte hartu zuten, eta aurten ja ekimen horri jarraipena eman nahi izan diogu. Eta bukaera, festan bihar izango da, ez, Maria? Bihar izango du lehiaketa honek bukaera, burbuila festa batekin kursaleko terrazan.